partikula baten hasierako uhin funtzioa hause dugu. Bueno, daukagu gaussiar bat. Non alfa hause, mintxe dagoen alfa, berreduan dagoen alfa, positiboa den parametro baten. Bueno, positiboa izan behar du, ze alfa negatiboa izango balitz, orduan x infinitoen, dominus infinitoen, infinitoan zibango litzateke, beraz, ez luke zentzu fizikorik izango, normalizagarria ez litzatekelako izango, eta, bai, orduan, da, alfa derrigorrez positibo izan behar du. Energia potentziala x berdin 0an 0 baldintza harturik, karo, energia potentziala normalean beti dago konstante bat izan ezik, izaten da definituta, orduan energia potentzialen balio emateko, beti ba, zehaztu behar dugu, zema balio duen baldintza bat eman behar digute, konstante hori zehaztu gabe dagoen konstante hori zehazteko. Orduan daukagu, baldintza hauz. Energia jatorrian, energia potentziala jatorrian 0 dala. Kalkulatu zein izan behar den partikularen gaineko energia potentzialen adierazpena, beraz VX hori kalkulatu behar dugu, uin funtzio hau partikulari dagokion Hamiltondarraren autofunzio bat izateko. Eman behar da eta baita eman behar da autoalioa. Beraz, hemen esaten digute da, esaten diguten ezaugarririk importanteena da, daukagun uin funtzio hori Hamiltondarraren autofunzioa dala. Beraz, denboran independentea den Schrödingeren ekuazioa bete behar du. Eta jatorrira joan da, hori da kontutan hartu behar dugun ekuazioa edo, adierazpena. Hau da, funtzio hori bete behar du, minus h barra karatuz ati bm, uin funtzioaren bigarren derivatua, da v ezagutzen ez duguna, bider psi, berdin e autoalioa ere ez dugu ezagutzen, baina uin funtzio hau, mintza guen uin funtzio hau, hau bete behar du. Bueno, eta emetik abiatuko gara, hori da gure estrategia, ekuazio hau zaztertzea. Izan dezakegun zalantza da ea normalizatu behar dugun uin funtzioa. Aber, normalean, egokia da normalizatzea, normalean, batez ere. Ezinbestekoa da probabilitateen inguruko informazioa eskatzen badigute. Hori ez badute eskatzen, ez dugu zertan eta normalizatu behar. Hau da, kasu honetan, uin funtzioa hause normalizatuta ez dagoena, edo uin funtzioa hause bider konstante bat, normalizatzeko behar dugun konstante hori, biek betetzen dute ekuazio hause. Ordan, izatez bider konstante bat egiten badugu, ordan konstante hori guztietan joango litzaiguke, ordan, ez dauka zentzurik normalizatzea, ez dugu behar normalizatzea, beraz, daukasen zurik, denbora galtzea izango litzatekelako. Ordan, zein ingo dugu? Egingo duguna izango da, ordezkatu hemen daukagun uin funtzioa ekuazio honetan. Beraz, horretarako egin behar dugu uin funtzioaren bigarren derivatua, bai? Beraz, lehenengo hasiko gara uin funtzioaren lehenengo derivatuarekin, gero bigarrena egiteko. Bueno, lehenengo derivatua daukagu minus bi alfa x eber minus alfa x karratu. Eta orain honekin, bigarren derivatua egin dezakegu. Beraz, jarraituko dugu, zuzenean egingo dugu, ekuazio honetan ordezkatuko dugu, eta mentxe orain, bigarren derivatua jarriko dugu. Minus bi alfa eber minus alfa x karratu, gehi lau x karratu alfa karratu, eber minus alfa x karratu, gehi v, bider funtzioa, eber minus alfa x karratu, da berdin autobalioa ezagutzen duguna, ezagutzen ez duguna, alfa x karratu. Hau da ebatzi behar dugun ekuazio. Ikusten duzuen ez, ekuazio honetan, gauziarra guztietan agertzen denez, simplifikatzen zaigu, eta txukunago jarriko dugu, hemen txegeratzen zaigun, ekuazio hori, biderkatuko dugu, hemintxagun konstantea, kortxete artean dugunarekin, h karratu alfa, zati bm, minus, bi h barra karratu, alfa karratu, x karratu, zati m, gehi v, da berdin e.
Beraz, emetik v zuzenean askatzen badugu, bi h barra karratu, alfa karratu, zati m, minus h barra karratu alfa, zati bi m. Bueno, esaten badigute, nola? V, x berdin 0an, 0 izan behar dala, orduan, v, x berdin 0an, 0 izan behar dala, mesuzenean ateratzen dugu, e hori izan behar dala, e hori, beraz, autobalioa izan behar dala, h barra karratu alfa zati bi m. Hori alde batetik. Eta gero bestaldetik, autobalioa hori izan behar denez, hau nulua geratzen zaigu, eta energia potentziala hartzen duen balioa, adierazpena da, bi h barra karratu, alfa karratu, x karratu, zati m. Hau da, geratzen zaiguna da, osziladore harmonikoa. Beraz, osziladore harmonikoari dagokion autofuntzio bat behintzat da gausiarra. Izatez, hau da, oinarrizko egoeraren autofuntzioa eta autobalioa hausi izango genuke. Bueno, hemen egin dugu, kasuetan gausiar honekin egin dugu, baina izatez, edozein funtzio bati beti aurkitu egin dezakegu berari dagokion energia potentzialen bat denbora independente, hau da, Hamiltondarren autofuntzioa izateko. Zan prinsipioz. Edozen funtzio bat, hau da, funtzio hori, zer esanik ez, erregularra bada, nolabait, un funtzioaren bigarren derivatua existitzen badu, eta fizikoki esanguragarria bada, baina horlakoak daude infinito, zer esanik ez, edozen un funtzio batek beti dauka. Energia potentzial bat, non, bera, Hamiltondar horren autofuntzioa izateko, nahiko bitxia da, ez da?